Ematen ditugu pantailen aurrean, pantaila horiek txikiak, ertainak, naiz handiak izan. Baina euskarazko kontsumoa eta eskaintza ez datoz bat euskaldunon behar, nahi eta aukerekin. Horregatik esaten dugu ezinbesteko dela ikus-entzunezkoen alorrean jauzi bat ematea. Jauzi bat euskarazko ekoizpena handituz, bai telebistan, bai zineman, naiz bestelako euskarrietan. Eta horregatik nik ere bat egiten dut pantailak euskaraz ekimenarekin. Euskara gehiagotan eta gehiagorekin behar dugulako baita ikus-entzunezkoetan ere. Zuk ere egin ezazu bat. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren. Zaldeo, zeretana eta nope pantailak euskaraz ekimenaz bat ditxu. Zeba, geulea main hizkuntziarako eta izianeko gauzakin euskaraz disfruta guztu bideokumeleko. Gaina pentsot euskalkisek presentzia gizeu kibida bela eta holan pantailak euskaraz agertzen hazin, jente gizeu kibida. Pantailak ikusentzunezkoak euskaraz nahi ditugu. Euskaraz bizi nahi dugu, beraz, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Neu ere, pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Euskararen herriak, pantailak ere euskaraz behar izango ditu. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Bai instituzioek eta bai guk herritarrok, sare sozialetan, telebistan, interneten eta aldeaneko guztietan, ni ere pantailak euskaraz ekimenaren alde. Kamiseta hau jantzi dut, erabat barrenatuta daukadalako, pantailetan euskara erdigunean jartzen ezpaldin badugu, nekez izanen dugulako euskaldun izateko aukera etorkizunean. Dagoeneko, adin batetik beiti bereziki, batez ere, pantailari begira ematen da denbora gehien. Hau da, lagunei edo gurasoen aurpegi baino gehiago begiratzen diete gazteek pantailei, baita horrein gazteak ez garen okere. Hortaz, euskararen erdigunean pantailetara eramaten espaldin badugu, nekez izanen dugu etorkizuna. Eta kontutan izan bezagun gainera pantailen bitartez orain barreiatzen direla gure iruditegia kolektiboaren erreferentzia nagusiak. Hortaz, mesedez, jarditzagun pantailak gure zereginen erdigunean eta jardezagun euskara pantailen erdigunean. Nire saiotako semeak askotan galdetzen dit. Ama, zergatik ezin ditugu marrazki bizidunok euskaraz ikusi. Eta arrazoi du behar ditugu eduki gehi euskaraz, eskura eta gaurkotuak. Beraz, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Nik ere pantailak euskaraz herri ekimenarekin bat egin nahi dut. Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dugulako. Plataforma digitaletan euskarak duen presentzia ia anekdotikoa da. Zinemaretoetan urtean bataz beste esainatzen diren 700 filmeetatik 1/2 inguru dira soilik euskaraz. Ikus-entzunezkoen munduan euskarak duen presentzia eskasarekin arduraturik dagoen pertsona horietako bat naizelako, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Kultura gehiago, ikus-entzunezko gehiago, euskaratik eta euskaraz. Ara, begira, pantailan. Baina urbi, Zer? zergatik beti ikusten dugu berdina. Eta marrazki bizitun hau zarrak dira. Ja, zakituta dauden txikian nintzenean ikusten dituenetakoak, ezta? Berriak behar ditugu, Zer jarriko dietu tiene kanta, bezita betiene kanta jarri, ez gure. Zergatik behar ditugu euskaraz. Gauza asko nahi ditu. Eta laguntzak, ezta? Horregatik, play sakatu euskarari. Hori da, eta horregatik ere, ene kanta, zer? Pantailak euskaraz ekimenaren alde. Hori da. Kaixo, mundua euskaraz ulertzen degulako eta euskaraz bizi nahi degulako, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Hau pazuek. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Gure hizkuntzak merezi duelako. Eta guk ere gure hizkuntzan bizitzeko beharra eta eskubidea dugulako. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Funtsezkoa eta atzera ezina da. Euskariari munduan
merezi dauen garrantzita emon bier dotzagulako. Neu ere pantaiak euskarasen alde. Iepa! Nik ere pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Neupe pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Zudurgorriak eta gure lagunak pantaiak euskaraz herri ekimenaren alde gaude. Gure koloreak Euskal Herrian munduan partekatzen jarraitzeko kultura eta ikusentzunezkoak euskaratik eta euskaraz behar ditugulako. Pirriz, porrotz eta bototz pailazook sinatu dugu. Pantaiak euskaraz. Apale!